Mocha.info. Gaur hemen elkartu gara Arroztegiako pelotazo urbanistiko txikitzailea salatzeko eta gelditzeko. PESIS bidez tramitatu dute hau, baina zer da PESISa? PESISa trikimailu juridiko bat da. Bertako administrazio eta herritarren erabakien gainetik pasatzeko proiektua inposatzeko interes orokorraren izenean. Herritarrei lurrak ebasteko, erabakitzeko ahalmena ebatzi ziguten lehenik. Hori da PESISa. Herritarrok hasieratik ulertu genuen gutxi batzuen intereserako baino ez dela eta haunitzen kalterako. Horregatik egon diren bi herri galdeketetan, Lekarozko herrian lehenik eta Baztan mailan ondoren, herritarrok ezezko borobila eman genion proiektuari.